Bira, guendera bi egun nola komentatu nun bada lagozeko beste bat donostikoa dena, eta berekin oso laguna egin zan, eta guendera gutxi komentatu genuen, zenbat jende dagoen izugarrizko zeakin, ahotsakin edo ja, musikara junda, instrumentua jotzeko kapazitateak egin tabla, ez dena bere gelatik anatetzen. Eta hoi azkenian, zuri atea bertzaizu, minon ikuste olako jendiak probatu inberdula, ez? Osea, eske probatzea dena da. Ni izango da, osea, eszenario baten gainean jarrita izango da munduko pertsona lotxatiena, gerazkenean probatzen zu, iten zu, gustu hartzen zu, igual ez, pues orduan da ez da zure bidea, mino. Ez dakit, probatzea, nik uste esango niokena da, probatzea, eta egiten disfrutatzen mani mazu, pues, zer dau biagoa, que disfrutatzen zu nataz, zerbait itea, ez da gero gaina gelditzen mani bada ikusten mani mazu gero batzeta esaten mani mazu, jo, pues bira, hau indut. Hemendikan urte batzuta esango, jo, pues, lagozeko finalista izan nintzen, en que momento. Pues hori ere bai, nik uste superpolitia dela eta ere bai, betetzen nintzen beste gozadera.